25. atala. 1. Pertsona orok dauka bizimodu egokia izateko eskubidea. Bai berari eta bai bere familiari osasuna eta ongi izatea bermatuko diena. Eta batez ere, janaria, jantziak, bizitokia, mediku sorospena eta gizarte zerbitzuak. Eta baita, lanik eza, gaixotasuna, elbarritasuna, alarguntasuna, zahartzaroa edo bizibidea nahi gabe galtzeko beste kasuren bat gertatzen denerako, asegurua izateko eskubidea ere. 2. Amek eta aurrek laguntza bereziak jasotzeko eskubidea daukate. Aur guztiek, senarremazteen gandik naiz ezkontzatik kanpo jaiotakoek, gizartearen babes berbera izateko eskubidea daukate. 4. Hasieran honako hau esaten du. Pertsona orok dauka bizi maila duina izateko eskubidea. Baina horrek zer esan nahi du? Gutako bakoitzaren irizpideak eta lehentasunak gorabera, oro har esan dezakegu bizi maila duina daukagula, elikadura beharrak asetzeko adina baldin badaukagu, hotza uxatzeko zer jantzi baldin badaukagu, ur korrontea duen bizilekua baldin badaukagu, osasuna zaintzeko nora jo baldin badaukagu, eta ezteko aukera baldin badaukagu. Horretarako, guzti-guztiok behar dugu lan bat izan, eta lansari justu bat. Horregatik, lanik ez dutenei gutxieneko bitartekoak eman beharko zaizkie, bizi maila duina izan dezaten. Egun senti izenez sinatzen duen lagun batek, honako testu hau eseki du gure blogean. Nazio Batuen erakundeak mundu mailako inkesta bat egitea erabaki zuen. Galdera, honako hau izan zen. Arren, esaguzu zintzoki zein den zure iritzia munduko beste lekuetan sufritzen ari diren elikagai eskaziaz. Emaitza penagarria izan zen. Europarrek ez zuten ulertzen eskasia hitza. Afrikarrek ez zekiten zer ziren elikagaiak. Amerikako estatu batuarrek galdetu zuten ea non ziren munduko beste lekuak. Ego Amerikarrek iritzi kontzeptua hobeto azaltzeko eskatu zuten. Europako Parlamentuan oraindik eztabaidatzen ari dira zer ote den zintzoki.